Eguerdio, ongi etorriak, Arantzazuko amaren oinetara etorri zeraten guztioi ongi etorri beroa bere partetik. Ongi etorriak baita segura irratiaren bidez, gure otoitzaldean parte hartutzen duten guztiak ere, ongi etorriak. Eta gaur batez ere ongi etorri beroa eta berezia eman nahi nizueke, seguraldetik, zerainaldetik, mutiru aldetik eta Idiazabal aldetik etorri zeraten erromes guztioi. Ongi etorriak amak berak esaten dizue. Gure hizkera oinarrizkoa da giza harremanetan, eta gure hizkerak keinu adierazgarriak ditu aldi berean, eta hitz egiten duenaren izakera agertzen du. Hitz egitea eta entzutea beharrekoak ditu gizakiak. Horregatik gure hitzak egiazkoak, egokiak eta zintzoak izan behar dute. Jainkoa ere hitzaren bidez jartzen da gurekin harremanean. Biblian agertzen da hitz hori, baina batez ere Jesukristo da jainkoaren hitza gizon egina. Hitzaren bidez egin zituen jainkoak gauza guztiak, eta hitzaren bidez egin zizkigun agintzari guztiak. Gure entzumena eta hizkerak garbiak izan behar dute, jainkoaren hitza zuzen eta garbi onartzeko, eta jainkoari zuzentasun zintzoz hitz egiteko. Jauna, zintzo eta zuzena zerazu, eta onargaitzazu zure errukia handiz esango diogu meza honen hasieran. Adieraz diezaiogu gure jarrera zintzo eta apala, zutik jarri eta abestuz. Eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Maitasunez eta maitasunerako egin gaituen jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, jaunak biltzen gaitu gaur ere munduko kristau guztiekin batera bere mahaiaren jiran. Aurten jubileu urtea dugunez, esan dezagun orain pantailan azalduko zaizuen otoitz ederra.
zeruan zauden aita, zure seme eta gure anaia den, Jesu Kristorengan eman diguzun fedeak, eta espirituagan gure bihotzetan isuria izan den karitatearen garrak, esnaraztatela gugan zure erreinuaren etorreran itxaropenaren zoriontasuna. Zure graziak bihor gaitzala, gizadia eta kostosa olko duten evangelioaren atzien ereile zintzo, zeru berriaren eta lur berriaren uste honeko itxaropenean, gaitz ororen indarrak gainditurik, zure aitza betiko agerko denean. Jubileuaren graziak sustatu dezala itxaropenean, erromes garen ungan, zeruko ondasunekiko leian, eta isur dezala mundu osoarengan, gure salbatzailearen alaitasuna eta bakea. Zuri betiereko jainko berinkatu horri, gorespen eta aitza gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eta bihotza palez aitor dizagun gure bekatuak eta jaso dezagun berak ematen digun barkamena. Jesus jauna, aitaren maitasunaren berri pozgarria ekarri diguzuna. Erruki jauna, Jesus jauna, gizon emakume guztietan, maitasuna zabaltzen duzuna. Kristo erruki, Jesus jauna, beti hasierako maitasunera erakartzen gaituzuna. Erruki jauna, Erruki dakigula jainko ahal guztidun eta on bakarra, eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu aintzat. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Eta bakea lurrea, haren gogoko gizone, ainautita eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, gorespen zuni, auspezagur, eskerrak zuni, jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztian duna. Denok? Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zuk entzen duzu munduko bekatua, erruki jauna. Zuk entzen duzu munduko bekatua, entzun
aitaren eskuinaldean, jarririk zaudezu, erruki jauna. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoiz. Oi jainko, zuk salbatu gaituzu eta zeure seme alabatzat onartu. Begira onbera seme alaba ordeko egin gaituzu noi. Kristogan sinesten dugunok egiazko askatasuna eta betiko bizia izan dizagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldieta. Amen. Egiazko jakituria jainkoarena dela izan zen Salomonen lehenengo erakutsia. Esango digu jakituriaren liburuak lehenengo irakurgaian. Jainkoaren jakituria ezagutuko eta ikasiko dute gizakiok eta onartzen dutenak salbatuko dira, esango digu orain jakituria liburuan. La revelación de Dios ayuda al hombre en su camino de entrega y estos que se le entregan se salvarán. Escuchemos el texto tomado del libro de la sabiduría. Jakinduria liburutik. Zein gizakik ezagutu dezake jainkoaren asmoa? Zeinek ulertu jaunak nahi duena? Gizaki hilkorron gogoetak kaskarra dira, gure ideiak ziurtasun gabeak. Gure gorputz galkorra arimanetzat zama da, eta lurrezko etxola honek berez pentsakor den espiritua nekarazten du. Nekez igartzen diegu lurreko gauzei, eta kostata aurkitzen irizpidean dugun ere, nor harakatuko ditu beraz zerukoak. Nor ezagutuko zukeen zure asmoa, zeuk emanez bazenio jakinduria, eta zerutik bidali zeure Espiritu Santua. Horrela bakarrik izan zen zuzena lurtarren jokabidea. Horrela ikasi zuten gizakiek zer duzun atsegin, eta salbatu ziren jakinduriaren bidez. Jaunak esana, Eskerra zuri jauna. zuganakoa nire gogoa,
berriz. Zuganatoa nire gogoa, ene jainkoa. Basauntza irrikaz uretara bezala, alasen nire gogoa ene jainko zugana. Jainkoaren egarri naiz, jainko biziaren egarri. Noiz iritsiko ote naiz jainkoaren aurpegia ikustera. Denok. Zuganatoa nire gogoa, ene jainkoa. Zergatik zaudene barren lur jorik, zergatik ezin egonik, itxaron jainkoagan, gore txiko dut berriz ere, neure salbatzaile eta jainkoa. Zuganatoa nire gogoa, ene jainkoa. Ez San Pablok eta ez bere lagun Filemonek etzezaketen erromatarren ohitura eta legeteria aldatu. Eta Onesimok morrontzan katigatua jarraitu beharko du. Orduan aldatu zuten lehenengo kristauek nagusi eta morroiaren irudia jainko eta gizonen arteko harremana adierazteko. Hala esango digu San Pablo berak Filipotarrei idatzitako idazkian. San Pablo no podía cambiar la estructura y leyes del Imperio Romano. Los primeros cristianos conocieron la esclavitud de Onésimo e intentaron cambiar radicalmente los gérmenes destructores de la esclavitud, dirá San Pablo a los de Filipo. San Pablo apostoluak Filemoni egindako gutunetik. Anaia maitea, nik Paulok dagoeneko zahartua eta orain gainera Kristo Jesusengatik kartzelan nagoen honek, mesede bat eskatu nahi dizut, kartzelan sortu dudan neure seme Onesimorentzat. Berriro bidaltzen dizut bera, ene bihotzeko dudan hau. Neurekin eduki nahi nuen zure ordez zerbitzari izan ezan, berri honagatik kartzelan nagoelarik. Hala ere, ez dut zure baimenik gabe ezer egin nahi izan, mesede hori gogoz egin dezazun eta ez behartuta. Behar bada horrelako alde egin zizun apur batez, behar bada horretarako alde egin zizun apur batez, gero betiko arzen ezan, eta ez esklabo bezala, esklabo baino zerbait gehiago bezala baizik, anaia maite bezala. Maite maitea da niretzat, eta zenbatez maiteago ez ote da izango zuretzat, bai gizon den aldetik eta bai kristau den aldetik. Beraz, fedean adiskide banauzu, hartzazu Onesimo neu banintz bezala. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Kristauak eta Elizak Kristori jarraitu behar dio. Beste ez ere beharrik ez duela esan nahi du horrek. Beste jokalege batzuk hartzen dituzte gure gizarteko jokaerek kutsatuta daudela esan nahiko luke. Bere ondasun guztiak uzten ez dituena ezin daiteke nire jarraitzaile izan.
Bakoitzak esan beharko diogu Jesusi norekin gelditzen geran, Jesusekin edo beste ondasunekin. Jesusi entzun behar diogu eta horretarako zutik hartzen gera, aleluia abestuz. Canta dezagun denok, aleluia. Begira, Birjinak sabelean sortu eta semea izango du. Eta Emanuel ezarriko dio izen hau da, Jainkoa gurekin. Jesucristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aldi hartan, jende asko zijoan Jesusekin, eta haietara bihurtuta esan zien. Inor nirekin etortzen bada, eta bere aita eta ama, bere emaztea, seme-alabak, anai-arrebak, eta bere burua ere ni baino maiteago baditu, ezin daiteke nire ikasle izan. Bere gurutzea hartu eta nirekin ez datorrena, ezin daiteke nire ikasle izan. Izan ere, zuetan inork dorre bat egin nahi badu, ez aldu lehenengo eserita zenbat eralki beharko duen ikusten bukatzeko hainbat bai ote daukan. Oinarria jarri eta gero bukatu ezinean ikusten dutenek barre egin ez diezaioten esanez. Hona hemen etxegintzan hasi eta bukatu ezinik gelditu zen gizona. Edota errege batek beste errege baten aurka gudu egitera ateratzean, ez aldu lehenengo eserita aztertzen 20.000 gizonekin datorrenari 10.000-rekin bai ote diezaiokeen gogorrekin. Eta ezin badu, ura urruti den bitartean, mandataria bidaltzen dizkio bakea eskatzera. Horrela zuek ere, dituen guztiak usten ez dituena, ezin daiteke nire ikasle izan. Jaunak esana, eskerrak zuri, jauna,
Kristau senideok. Gaurko gaia Jesus eta gu Kristauen arteko harremana dugu. Evangelioan Lukasek esan digu jende talde handiak zioazela Jesusekin. Gaur bezalatsu oraindik ere jaitsieragatik jende talde handiak Jesusekin. Beraz, jende ugari horrek bazuen, gaur ere badugu, nolabaiteko harremana Jesusekin. Agian, miretsi egiten zuten, jainko sinesgarria predikatzen zielako, hori sumatzen zuten. Agian, Jesusengandik itxaropena laguntza jasotzen zutelako, gaur guk bezala gutxi asko. Eta hori ez da gutxi. Baina horra non Jesusek haiengana eta guregana bihurturik esaten digun. Norbaitek nirekin etorri nahi badu, eta bere aita amak eta emaztea edo senarra, seme alabak eta anai arrebak, eta bere burua bera baino maiteago ez banau, ez daiteke izan nire ikasle. Bere burutzea hartu eta nire ondoren ez datorrena, ez daiteke izan nire ikasle. Hitz astunak hauexek. Jesusek begiz begi jarririk, markatik kanpoko pretensioa adierazten digu, berarekin joan nahi badugu. Gure maiteenak baino gehiago maite dezagula bera, Jesus. Baita geure burua bera baino ere. Nor da Jesus hau? Zenbait fariseuentzat evangelioetan impostorea, engainatzailea zen, deabruduna. Bere senitartekoentzat zoroa, burutik egina. Beste ikasle eta beste zenbaitentzat ordea, aparteko autoritatea antzematen zioten Jesusi eta maisu jakintsutzat, profeta haunditzat jotzen zuten. Nola nahi ere, Jesus ez zen gizaki epela izan, eta era batera edo bestera, sakon eta errotik eragin zien bere entzulei, alde batera edo bestera. Eta geroztik, gatz eta piperduna izaten segitzen du Jesusek. Kristau senide, banan-banan, bakoitzak ahalik eta serioen galdetu behar diogu geure buruari. Zenbateraino eragiten dit Jesusek hitz horiekin. Zenbateraino maite dut Jesus. Aita amak, seme alabak, emaztea, senarra, lagun minak, aberria, neure burua baino maiteago aldut Jesus. Hau da, Jesus aldut nire jaun maite bakarra. Nola burutu, nola gauzatu bere biziko proiektu hau. Harrigarria eta argigarria da Jesusek berak nola ikusten duen zu eta ni bere ikasle jarraitzaile izate hori. Eta nola adoretu nahi gaituen horretara. Jesusen egiazko jarraitzaile izatearen kontua ez da hasieratik gogo beroz eta erlijio heroismoz abiatu eta kosta ala kosta otoitzean eta jardunean goiari eusiz bizitzea. Ez.
Ez da hori. Jesusek bestela esaten digu. Bere egiazko jarraitzaile ikasle izateko alderantziz egin behar dugu. Eseri eta aurretik kontuak atera proiektu hau burutzeko nahiko baliobide badudan ikusteko. Bi paraboletako dorre eraikizilea eta erregea bezala. Haiek ere eseri eta kontuak atera zituzten. Nere proiektu hau burutzeko zer beharko dut erdibidean geldi ez nadin barregarri. Izan ere, Jesusek ondo daki eta berak bakarrik daki, bere egiazko ikasle izateko proiektuak zenbateko kostua duen guretzat. Baina baita ere badaki azkenera arte bere ikasle izate hori zein paregabeko doaina eta aintzabidea den gutako bakoitzarentzat. Eta merezi ez duguna gainera. Jesusen egiazko jarraitzaile izan asmoan, behin eta berriz gertatuko gara ezinean, larri, erdi edo guztiz etxirik edo porrot eginda, bi paraboletan azaltzen dan bezala. Esperientzia hau bera izan zuten Jesusen ikasleek, Pedro, gizagaixo handi, maitagarri ura aurretik zutela. Ezin izan zioten Jesusi jarraitu azkenera arte. Bakarrik utzi zuten. Eta hori bereziki Pedrorengan ikusten dugu evangelioetan. Negarminez zotinka lehertu behar izan zuen Pedrok 3 aldiz ukatu zuen maisuaren aurrean. Baina sentimendu sakoneko eszena hori gora bera, Jesusek aurrez esana zion Pedrori eta beste ikaslei. Ni noan tokira zuek ezin zerate joan. Pedrok aurre egin zion, jauna, zergatik ezin dizut jarraitu orain, neure burua emango dut zuregatik. Horretan geratu zen Pedroren gogo beroa. Baina Jesusek ez zuen Pedro beste batengatik aldatu. Pedro horixe baliatu zuen azkenean bere jarraitzaile izateko. Beraz, hontatik zer ikasi behar dugu gaurko kristauok. Jesus geure bihotzean inor baino maitasun handiago izateko eseri egin behar dugu eta kontuak atera behar ditu. Hau ez da edozer proiektu. Eta proiektu hau betetzeko Jainkoak eta Jesusek ez gaitu esku hutsetan uzten, edo geure kasa alderantziz. Jesusek ez digu alperrik esaten, ez nindu zuen zuek ni aukeratu, neuk zintuz edan zuek aukeratu, eta baita beste hau ere. Ezin da inor niregana hurbildu, bidali nauen aitak erakartzen ez badu. Beraz, Jesusen jarraitzaile egiazkoak izateko gogoan arditzagun hitz hauek. Eta geure zailtasunen erdian, geure ezinetan, gogora ditzagun berriro, behin da berriro, eta hor izango dugu behar dugun argia eta indarra, Jesusen jarraitzaile egiazkoak izateko, eta horretaz harro bizitzeko.
egin dezagun gure fedearen aitortza. Sinesten alduzue jainko baita ahal guztiduna zerulurren egilea. Sinesten alduzue haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hila eta oberatua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Senideok, maitxasunak bizi gaitu eta maitxasuna behar dugu. Eska dezagun jainkoaren maitxasun doaina munduko beharzu guztientzat. Maria lagun hartuta egin dezagun otoitz kantuz. Entzun jauna eskatzen dizugu. Denok. Munduan sakabanaturik bizi diren fededun guztien alde. Beren barrua maitasunaren esperientziaz goza dezaten eta maitasunaren adierazle izan daitezen gizartean. Eska dezaiogun jaunari. Bere barruaz ahazturik galduta bizi direnen alde. Beren bizi historia maitasunak eusten duela oharturik, bizi sentidu aberatsa goza dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Beren buruaren estimaziorik gabe, esperantza galduta sufritzen duten guztien alde. Autoestima sano bat berreskuratuz, etorkizuna era pozgarrian begira dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Arantzazuko amaren oinetan elkarturik gaudenon alde, gure gaixoen alde, maitasun eske dauden guztien alde. Ospatzen ari garen Eukaristia honek maitasunaren misterioa ezagutzera eraman gaitza. Eska dezaiogun jaunari. Gure aita errukiorra, entzun gure eskari ustetsuak. Argi gaitzazu maitasunaren doainaz eta egin gaitzazu maitasunaren adierazle. Arantzazuko amaren otoitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
lasai gozo, ez beldur ez izu, jauna bidean honez, zukara matzazu. Gure bide zainetan, onbete zarazu, eroriko bagina, jasoko gaituzu. Luzea da, bihotza ezinez, gogoa egarritan, esperantza minez. Zugurekin bazatoz, zeure eraginez, aurrera joan gaitezke, zailtasunen gainez. Senideok egigun otoiz Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Hoi jainko, zu zaitugu egiazko jainko zaletasunaren eta bakearen iturria. Egizu doain honen bidez aitor dezagula eta goretsi zure handitasuna. Eta sakramentu hau hartzeak sendo dezala gure arteko elkartasuna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin, gora bihotza jauna eskerrak jaungoiko gure jaunari. egokita eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Badakigu zure ahalmen handiaren egintza dela gizaki hilkorrei jainkozko zure laguntza ematea. Eta gure izate hilkorretik ateratzea hain zuzen sendabidea. Horrela, gizaki baten bidez galduak zirenak, beste gizon baten bidez izan ziren salbatuak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez, zure handitasuna aitortzen du aingeruen taldeak, beti pozez elkarturik zure aurrean. Onarrezazu, jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hotsak.
zara bai jauna, zuk munduaren hasieratik on zaiona ematen diozu gizakiari, santu izan dadin, zu santu zaren bezala. Begira arren zeure herriaren doainei eta isuri horien gainera zeure espirituaren indarra, eskaintza hauek Jesu Kristo zure seme maitearen gorputz eta odol egin daitezen. Harengan baikara zure seme alaba. Galduak ginelarik eta zugana ezin hurbildu ginenean, azkeneraino maite izan gintuzun. Zuzen bakarra den zure semeak gure eskuetara eman zuen bere burua eta gurutziltzatu egin zuten. Baina bere besoak zeru lurren artean zabalduz, zure itunaren betiko ezaugarria egin baino lehen, bere ikasleekin Paskoa ospatu nahi izan zuen. Haiekin mahaian zegoelarik, ogia hartu eta zuri eskerrak emanez bedeinkatu zuen zatitu eta haiei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, gurutzean isuriko zuen odolaz, gauza guztiak berekin baketuko zituela jakinik, hartu zuen kaliza ardoz betea eta berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek hartzea, zure heriotza dugu aitortzen. Zukartan etorri Horregatik, jauna, Jesu Kristo gure Paskoa eta gure behin betiko bakea gogoratuz, haren heriotza eta hilen artetik piztea ospatzen dugula, eta haren azken etorrerako egun pozgarria itxaro dugula, eskaintzen dizugu zuri, jainko zuzen eta leial horri, gizakiak zurekin paketzen gait dituen oparia. Aita guztiz ona, begira begionez zeure semearen sakrifizioaz, zeurekin bat egiten dituzunei. Eta egizu, ogi eta kaliza beretik hartzen dutela, Espiritu Santuaren indarrez, gorputz bat izan daitezela Kristogan, inolako zatiketarik gabe. Egizu, gu guztiok gogo bihotzez bat izan gaitezela elkarrekin. Leon gure aita santuarekin eta Fernando gure hartzainarekin. Emaguzu zeure erreinuaren etorrera prestatzeko indarra, zure ondoan agertuko garen ordua arte. Han santu gertatuko gara zeruko santuen artean, Jainkoaren Ama Maria Virginia doatsuarekin, apostoluekin eta santu guztiekin, eta zure errukiaren esku uzten ditugun hildako gure senideekin. Orduan, izaki berri eginik, azkenean bekatutik eta eriotzatik askatuta, beti bizi den Kristoren eskerrona abestuko dizu. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean.
ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zerueta zareka, santu izan bedi zure izena, etorren izure egin bedi zure naia, zeruak bezala lurrean ere. Atera gaitzazu, jauna, gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zeure Elizaren sinesmenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituaren Emaiozue bakea elkarri. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Ona hemen jangoikoaren bildotza, munduko bekatuak entzen duena, inork ez bezala maite izan gaituena, bakoitzak, zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esatzu hitz bat eta sendatuko naiz. Gure ondoan jauna egon zaite beti, kanta dezagun. Gure ondoan jauna egon zaitez beti, zuzara gure bide eta gure bizi.
Zara jauna zugore hartzain, eta gozore hartalde. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaxo